Irutatik behar amagu, hemen lehen go Maria Cristina erakun beha eta zeietan edola ba, alfombrara etorri rea eta gaude itxaroten Oliver Stone, Arturo Valls, Samet Benin eta hola ikusten. Ba, hemen ordu bat zara mago itxuten, eta, bueno, da ber, ikusten dugun Anet Bening edo Alex de la Iglesia eta Arturo Valls. Famatuak etortzeko eta Hugo Silva eta Mario Casas ikusi nahi dugu asko gustatzen zaizkigulako aktore bezala.